kiosko zar bat zeon, etzan nahi biltzen, da zegoen, bueno, dena zakarraz betia zeon. Eta, bueno, ikusi genduen, txosna itxura zeukala, zentruan zegoela, eta, bueno, esan, honek txosnako balioko, orduan. San Pedrotako aurreko gabian, garbitu, eta egunian bertan, edariak osten eukitze genitun lokal baten, han, ez nago batzen oso ondo nu. Eta iten gendun, zerbitzeako, gau parteako ekarri edari guztik, zerbitzen hasi, eta kontzertu txoren bat edo beste egin gendun, eta gero gaben dana jaso. Zuk esan bezala oso tensioko urteek zian, eta, bueno, zipaion konejerak atzat aurre ibiltzen zian hemen, eta, zoixe, debekatuta zeon dena, eta orduan ibiltzen ginen eskutun bezala, eta dirua gordetzen, da edari ja eman, da ekarri, eta urrengo goizako dena garbi joten zan, eta berriro urrengo gauian, berriro montatu. Eta pixkate hoizan. Bai, hemen ontzana zan, kuriosoa garbitzen hasi ginala, horre inbartzan kioskoa iriki, eta kioskoa irikitzen hor, demoa pila pasa genuen giltzakin ez genula asmatzen, giltzik ez genuen. Zerradura zekan puskatu inbartzan, eta hortxe eginala, lortze argen dela, batian aurko ikon batek esan zu, que tengo llaves! Eta esan, pues jabe handu, porque dena puskauta genuen, sartu ginen, eta gero, etortze zianen zipaiok, hemendi pasatze zianen, itegenuna zan, korrika jalgia sartu. Diru hartu, korrika jalgia sartu, itxoin pasarte, eta pasatzea merriro jarri hor, eta kitxo. Eta edarik ekartze genitun, eta holaxe, simple. Eta aurrengo urteako, pentsatze zuten hemen izango zala berriro, asmoa izango genula hemen jartzia berriro txosna, eta alkatesak, izan zan, astebete 3 egun faltan, bota intzun kioskoa. Hauek etorriko dira honean, baina plan B zen, ez da? Plana zan. Bueno, hain gontan kale nagusia etorri geha, zeba, 2003-tik 2006-ra, txondak etzian egon udalan debekuan ondorioz, eta sorri gaita okidek antolatu zuten kamioirroka. Lehenengo 2 urtetan, kamioirroka alde hontan jartzen zuten kalia itxita zeon udala kalea iztezun, baina 3. urte hortan ez zuten kalea itxi. Baina hauek igual jarri zuten kamioirroka. Bai barrakin eta gauza eta ekintza desberdinekin. Hoi dana ondo azaltzeko, Iraitz Iparragirre kontatuko dugu dana, behan gana jungo beha. Bai, gerturatu igual danak, eta satan eberitz eitzengo gordun. Gordu mikrofonoik gordu zen. Bai, nik ustete Erikek ondo esplikatu dula. Saltxa sortu zen, ua kendu zigutenia, eta ikusita genekan, kamioian kontzertuk itia zeudela, beste herri bateko festa batzutan, da, kriston ideia iruditu zitzaigun, da, gu beti, kopiatu eta honeak harri, eta hasi ginen lehenengo urteetan, gabetan itxiten zan, oain izisten da bezala kale hau, kamioia sartzen gendun, eta hemen farola beste bat ere bat zeon, farola iriki, elektrizistan bat zeon, da han entxufatu ite gendun, kable jarrita eta elektrizidade hortik hartuta. Edariak eta xirimirin eukitze genitun osten, eta gero karroekin, eta barra batzuk jartze genitun. Nahi alde gitzei! Eta... Sartuek eta zilok. Bukatuko eta gero hori ditzen. Eta, barra batzuk jartze genitun, eta 2 urte zola, eta gero 3. kamioia jartze etorri, eta errepide irekita topatu gendun. Eta, pixka segin, eta hasieran jarri gendun hemen, kamioia autobus paradan, eta esan gendun, udaltzaingoak etorri, jendeari esan genituen parea jartzeko,
udaltzaingoak etorri zian, eta pixkatik kamika euki gendun, guk esan ez, hor arriskutsua zala, eta itxin berzutela, eta beraiek alkatesan agindua zeukatela ez isteko. Eta, bueno, ikamika hortan azkenean adostasun bate iritsi ginen udaltzaingoekin, alkatesari ez zioten ezer esan, eta itxi egin zuten, eta azkenean ere, hemen kamioia gurutzatuta utzi gendun. Eta hoik izaten zian ordungoak, eta... A ber, Ipartxo? Mikroai. Haun egite Itei. Aurra batzeko. Bueno, a ver, aurreneko urte izan zen, sorpresa. Inorrek etzun espero... Hauan, bai. Inorrek etzun espero... Bazeon alako sorrin jaia sortu zian, egitaraua sortu zen, etzeon lekua oso garbi, eta, bueno, inorrek etzun espero, eta bapatian, gazte batzu, kamioa hortikan sartu zuen, eta errepente hemen beste hogei gazte azaldu zian, eta kamioa deskargatu zuten, txonna improvisatu zen horko txokoan, txonna oso bat montatu zen hor, bere barrak, atea zian kamioi barrundikan, honek egite aldu. Vale. Eta hola, eta jende asko harrituta, ze herriko jendek etzun espero olako ezerre egotea, eta bapatian hemen kriston festa montau zen. Kriston festa, kriston jendetza, ze zabaldu zen gazten arten da asko zabaldu zen, kamioa sartu duela, ez da gize, eta hemen jendek espero etzun festare sortu intzan, kriston festa sortu zen. Eta kriston herrian babesakin. Zaurreko urtetan da azkenian bixe egontzan pixkate festa zapuztuta, egontzan etxipen puntu bat, egontzan eta zein godeu, eta egile esan kristona izan zen. Aparte gitarra zabala egontzan, hemen kale honetan jokuak kamioiaz aparte, gau jokuak egiten zian, egunez bai jokuak egiten zian, egitarra oso bat antolatu zen, etzan bakarrik kamioia, matuk kamioia dela, baina egitarra oso bat antolatu zen, egunez gauzak zeuden, eta bueno, kamioia izan zen ginda bezala. Eta 2 urte zintzen, 3. urtean kamioia jarri izan kale iriki zuten, eta gero ja, Eliza aurren egon zen kamioia. Azkeneko urte hartan, momentu baten, azkeneko brigada kriminalean jozun. Eliza aurren jozun. Hemen jozuten da gero arean mutu zen. Bidean kontzertu erdin mutu intzan, da... bueno, holako kontuk. Zu jokuk, oso ondo antolatu. Ez, gaineateko atzen antolatu zela motua den ez dakizen egin dute, ez. Beak aipatzen dune egun horietako, beak esan du nik uste oso ondo baita ere, ez zala kamioia bakarrika, maizik eta gero hau bakoitzak ere gogoratzen du modu batea, ze urte asko pasadia eta bakoitzak bere bizipena dauka eta bakoitzak bere modura goatzen du eta gauzak ere gila da nahastu iten diala, baina Unai ondo esan duen bezala, hemen kamioia behaz gain egitera oso bat montatzen zen, eta nik ere ondo goatzen detenetako bat da, hemen momentu baten antzerki bat ontzan, ez dakit 2., 3. urtean hori izan zen, urtero, beira, memoria zer dan, ez? Orduan, bueno, urtero, eta nik goatzen dut bat, bizkat sorgina izena ez da nola zun, sorgin baten historia kontatzen zen, bueno, bizkate garai hartako alkateak lotuta, eta bizkate baita ere umeekin batea, adinak eta kontutan hartuz, eta gero ere, nire bizipenetik goatzen dutena da baita ere, hori berare egiten genuen, behar genulako baita ere, adin desberdinetako jendia, eta orokorria jendia ere beti, inguruan euki, babes hori eta lekuan hartze hori, espazio hori nolabait okupatzeko gaitasun hori eukitzeko. Oia, bizkanik gehien gogoratzen dutena bezala. Hortaz aparte. Olako gauzak. Ota, animatu geha. Ez, parte hartzia izan zela, antzerkian azan parte hartzia heldua, gaztiak, gumiak, denetik, eta horrek ekarri zuen urrengo pause emateko indarra, no? Ja, jendia parte hartzen zuela ez bakarrik gaztia, eta denetikan. Eta hori izan, horrexe. Horrek ekarri zuen indarra. Txalo beroa, igual, hauentzako, ezta? Bueno, hau izan zen lehenengo zene jaiteko gunea, bertako garaien basizian udalakin bilerak antolatzen, gune desberdinak proposatzen, eta batzar batzutan adostu zen, bizilagunekin itzein ostian, batzar baten
erabaki zuten eta adostu zen gune hau izatea Sorinjaitako lehenengo gune finkoa, ezta? Hemen arresi bat zeon, justo zonalde hortan, estenatokia zeon, kabit, nola, taberna hori, bika, ezta? Bika taberna hortan estenatokia zeon, hemen iturri handi bat zeon, eta horratzek aldian, mulategi zarra. Eta, baten bate berriz eitzen nahi badu, bertako, ez dakit nahi zuena, gero hemen hasitzen Mauriako jetxiera ite genunen, gero danak bainatze ginen, hemen iturri handin, baitera aprobetxatu nahiet, aurten ere Oriako jetxiera bultatuko dala, pixat bomba emateko, bale, jakiteko, eta hoxe da. Hemen, atzekalde hortan, pizzeria montatu zen, diruiturri bezala, kafetegiare antolatzen zen, afarik, baina hasieran uste, izan zala, txostenan arabera uste, udalak etzun asko laguntzen, ordutegi zorrotza markatzen zuen, hasieran txona zintzen, barra suiloa bakarrikan jartzen zuen, baina, bueno, azkenen nabaria zan, jende gehiago parte hartzen zula, herriak asko ze gehiago babesten zula Sorinjaiak, generazio berrik ere sartu zian, eta, bueno, pixkanaka hasi zen kiston kaina ematen, herriai. Eta hoxe, bate zoze kontatu nahi badu, hitza beria da, eta bestela zuzenen geodanak bazkaltzea jungo gea. Ez dakiguna da, aizia itezunez goizian erabaki dugu bazkaria barkupetan izatea, baina oain erabakiko dugu bazkaria arkupetan izan edo plaza erdin, bale? Igual bakoitzak bere aulkila hartu beharko du, eta eseri. Eta hoxe da dana, bate egitzen nahi badu, hortxe ikuste ditu, Gorka Segurola, eta bere kuadrilla, hoiek etopea sartu zian, ez dakit zoze kontatu nahi duten, eta bestela, bueno, karo, hola, txalo gorka imesez. Artu da. Unize, volumen amateko, ja, listo. Bai. Prekario. Ondo, prekariedadia gogoratzi gu garai hortan Sorinjaiak antolatzia zertzan, eta gaurkoak egia esan itxura eharra du garai hortan hartze ginena bezala, Gu pixkat iritsi ginen gure aurretik indakoa jende horren lanagatik, orduan, oiei eskertu berrean gaude. Goatzen naiz esan dezuna gunea lortu zana eta zema bilera inberri izan genituen udaletxeko zinegotziakin, oparian tokatzen zanakin, eta hor bazeduen igual gu baino hobeto itzitezun jendia, eta planotxo batzu marraztu genituen, hemen ambulategi onduan, edo remeko gunen nola izan oteziken Sorinjaientzako txoko hori eta bar, eta, bueno, egia da, ezakit, jendiak txoznak entzutezunean ere retxazo bat eraite ziola, eta igual kasi itxitako gunen bat atzea bota, eta holako gauzak ere bizi izan genitula, eta igual momentu molestatu zigun, baina gero igual eskerrak eman berren gaude, ze ambulategi zarreko gune hau izan zen, bueno, gutzako berezia, ez? Lehenengo aldiz nunbait hola leku baten egotia, bueno, gu hasi berri ginen, Sorinjaietan, eta benetan zoragarria izan zen. Eta ez dakiz esan, saiatu ginen aire fresko bat ekartzen, gero urte luzetan iraundun karaokia eta holako gauzak, mikrofon honetatik hitz egiten naizela, hortxe ordu batzu sartu genitun, subtituluak idatzi nahian, inglesez zianak seguramente, bueno, inglesez bakarrik ez, euskerazkoak akatsak galantak izango dituzte, baina, eta hoxe, eskerrik asko gaur hau antolatzeatik, eta gozatu, gaur, da datozenetan, bai?
Bueno, hau ez antzuteko grabatzeko da, bazpare esatet. Bueno, etorria! Okendoa pasa aurretikan azkeneko zurri jaiak Loidibarreneko parkin hortan izan zian, ez dakiak izuen, gehiengoak igual, bai, gehiengoak igual ez. Hau izan zen 2010, 2011, 2012 arte. Parkin hortan izan zen, oain ez dago parkina leheno grabilaz beteta zeon. Txonda montatu genuen handikan onuntza behi da. Estenatoki izan zen, kiroldegiparen karpa handi bat montau zen bertan esne beltza jotzezun. Inkreibili izan zen urte hartan, ze udalak reincidente sekarizu, baina danak hemen ginen. Esne beltza ikusten. Bilduk alkatetza lortu zuen, urte hortan txalo beroa mesez, satane gozatu zuen urte hortan da. Lehenengo aldiz izan zen, Bildu alkatetza lortu zula. Bueno, esplikazio. Satan berriz ez zoze kontatu nahi batzuk, garai hortako bat da. Bueno, urte, egia esan oso ondo ontzan, ze Okendotikan kanpo hemen txondak 3 urtez montatzia gauza oso politxe izan zen, plazatik atea ginean, eta gainea kiston jarraipein aukizun. Osea, bai bazkaritan, afaritan, jolas guztitan, espazio guztia egia esan oso politxe izan zen. Gero ja Okendoa bueltatu ginean, eta hor gatu, ja. Eta de puta madre, egia esan. Así que... Bueno, eta hain bere jarraian mojita da ingo da. Oandikan konpretan daude. Pixiator koordinazio kaskarra izan dugu. Baina, bueno, leire hemen dakau, goizeko eta naroa. Goizeko herri olimpiadei jarraipena emanez, ba, bueno, goizian ume asko eta ondia, baina, bueno, hain, zue, gaztiak zate, indarrak intzaudete, orduan, brilet txapelketa bat ingo da bitartian. Bale, a ber, ateakoa printzipioz talde bakoitzeko ordezkari bat. Orduan, lehenengo taldetik, bigarren taldetik, zuek, junateaten pixkanaka. Bueno, ixe. Abantxe iritsi berria zeten entzakotala, goizian goizetikan gabiltzamen friturrakin. Eta, bueno, friturronen helburua pixka bat bai izan da, bai. Azkenen sorin jaiek historia oso dauka, eta ez sorin jaiek bakarrik. Antolakuntza eta festa! Hori. Eta, bueno, hasi geha, zera txosnara gehien ezberdinetatikan, hasi, eta, bueno, rekorrido oso bat indeu, pixka bat, urtez urte eta generazioz generazio, sorin jaien releguak eta ze ondori izan ditun, da, bueno, ze bizipen eukitun sorin jaiakek, eta herri festek, ez? Festa alternatiboek. Eta, bueno, azkeneko txanda izan da, aurrekoa Loidibarrenen, bueno, hemen udalak bodazulako ambulatorio zarra, eta area mugitu zen sorin jaiak, eta justo 2011en, udala EH Bildun eskutan ero izan, eta herriko zentroa hartu zen, eta orduan honea etorri ginen. Eta, 2010 izango zen, ez? Ez, 2012 barkatu. 2011an azkeneko urtea, han 2 urte izan zian, eta 2012 hemen ginen. Hartu genuen erdigunea, hemen jarraitze dugu. Eta, egia esan pixkat, honea etorri izan marroi bat zen, baina marroi bat kendu genuen, porque zeon andamio puxka hoi, pixkat txikitu genuen da errexago genuen.
herriko festak antolatzea. Eharra zan, olako txosna puxka hoitea, baina marroi bazan. Eta bueno, egia esan horri esker, Bilbon ere oain kiston Euskal Herriko festa handina komendia, hemengo txosnai esker. Eta bueno, horrin zan aldaketa, oain txosnak eskatu itea, mural ama horgotzea. Eta bueno, hemen jarraitze du 14 urte, 14 urte pasaia. Eta bueno, 14 urte hauetan egia esan, jende pila batek hartu parte. Eta bueno, guain behar pasako mikrofonua pixkat, bueno, behar nola ikusi guen, ze jaso zuen, da nola bizi izan zuen pixkat azaltzeko. Bai. Lantaldena eta esan, claro. Hasi zeiren da gero. Bueno, bestei gabe, Joritzek, ez dakit zemagarren urtean Joritzek eta ez dakit, jende askok, trantsizio momentua iritsi zela beste behin esan ziguten, eta izan zan lehenengo aldia, ez dakit ondela zenbat urte, porque ez dakit zenbat urte pasadian 10 bat, lantaldeka antolatzen hasi izan Sorgin Jaiak, ikusi zelako beharra zeola, como pixkat antolakuntzagatik, lantaldeak superirikita daude, jende berria sartzeko, funtzionatzen du super ondo, eta batez ere ekonomian jendea behar da. Ez, besterik gabe, izantzala momentu bat como guaia lantaldeak antolatu zialako, eta gerora erabak izan ere elkartea sortzea papeleo kontuagatik, herramienta bezala jartzeko elkarte bat, lasarteko hainbat eragilek erabiltzeko baimenentzako eta udaletxeakin kontuketa egiteko. Eta lantaldeak hemen daude ez dut hitzein nahi, eta jazta, bestei gabe holatxe. Eta Mailok esan du bezala ez, goazen bukatzea bai beak esan dunakin, poza mateula, hainbeste jende gertuatzea ez, goatzea pixkat Sorgin Jaia zergatik sortu zian, eta zergatik gauden hemen, eta pixkat luzatzeare bai gaztiei, jarraitzea ere bideo honetan, eta beti, udalan kontrako borroka hortan pixkate bai, hemen dagoen txutxeren dare bai, horten jarriko dugu kartela txutxeren da hemen dago, txosnak ez dira hemendikan moituko, ez? Eta, gora Sorgin Jaia, ez dakiz, no?